Oan beste gauza bado, gaztiak gaizki ikasen jagaten. Euskaraz egin behar dela, zateuta. Euskaraz alda, me cago en Dios, hostia. Hoi euskaraz aldia. Den batean, arraiugoi, puñeta, aluboi, hola, guatzean oain, Jesus, ezin mutu eskarritan, behi deuten ez da, Jesu Kristo maldatzen joan. Orduan esaten zien beste hitz batzuk. Ez dakit, itxarra zoiz, txarrena zan alue esatea bat beste. Gizon bate bestei alue esatea, zan azkenekoa. Bai, oso gorra zan hori esatea. Baina txotxolo eta holako hitz batzuk, txotxolo, txepela. Ñañoa ere bai. Txotxolua eta, por ejemplo, urritan da, inoxua. Tonto, nola izatea, tonto. Da handoanean izatea, mokolua. Eta mokolua izan hori galduin da handoanean. Olioa, holako. Esaten zen. Astaputze baino ustelagoa eta hola. Eta juna itxakurren ipurdia eta holako hitzekin. Emango diat ipurtzoloko bat eta holako. Eta nola zan. Oain ez dio, hitz hori telebistan ez dio hitzen. Beste batzuki. Nik izaten. Erderazko. Sartu ditue. Alubita, arraiugoi, txoruoi, inusu hola ez. Eta hola gauzak. Ez me cago en Dios, eta ez da virgen, ez da izan da. Amarruita mutu eskorra itatzen dituzu. Hortan atzagoaz. Euskeria ez dago irainik. Euskeria, hizkuntza jatorra bat. Zera, hori da lekitzen ez duzule ikasi euskera Eta lekitxon berez jaso eta badao. Bai, baina ez duzule ikasi guke. Eta nik uste zen helduak erabiltzen da bela, Gu txikitatik, ez duzule telebistan, ez duzule igual fugozera, soia, eta betiarra, ez duzule hori ikaste duzule. Nik uste bai badirela espresio pila bat gazteleraz direla. Eta nik uste adibidez espresio honitz hartuko ditugula telebistatik, irratitik, telebista serietan eta agertzen direnak. Eta horiek gehiena gazteleraz direnez, gazteleraz hartzen dituzu. Grazia dituzutelako edo lako zerbait. Eta egia da adibidez euskarako espresioak ere bai hartu izan ditugula. Minon, klaro, proportzioan euskal telesaiak agitzez gutxigo ere, orduan aukera gutxigo dago esamoldeak hortik hartzeko ere bai. Eta azkenean egia eginak dauden espresioiek haunitz gazteleraz dire. Euskaraz erabiltzen ditugun irainak espainolez dira, mekauen edo... Nitzetan hola justuki humorea edo izlagiak eta hola jaiteko beti frantsesera jotzen dut. Eta nitzetan gertatzen zait, hola ebaldera joaitan. Nola zaiek denek erabiltzen dituzten haien espainolak. Nik ezin ditut egan espainolak, baina ez zaizkit ateratzen edez lekuietan frantsesak. Beraz, hainitzek gaitaten behina, bezuk ez duzu nioiz erabiltzen horako hitzik. Nik en ustez frantsesez. Putain edo bai. Bai. Erraiten duka, ala jinkua. Bai, girekin da. Bai. Espainolez hantxe. Mekauen joz eta laustia. Bai dauko olako erderaz txeko joera. Manesena da guatxaba. Bai, edo tio, edo tia, edo ez dakit, edo de puta madre, edo... Olakoek oso zabalduteaz eta holan doiet. Osea, jardunien zabitzen nien, bumba, urteten die... Gaina konturetu behin barik, Hombre, egiten atzo euskaraz ere, Mino normalin aizago batetzen da, jo puta, dagoelago betere aizago batetzen zizu erderaz. Putase beha hitza, osea, eske ridikulo iruditzen zait. Nik hijo puta esango dut. Osea, eske beste eskesteko indarrik nitzako. Ez hijo putia bai ibiliko litzaka. Bai, hijo puti bai, bai. Tonture bai. Bai. Lerdua. Ergela eta hola, bai, mino gero astentzare gaina igual gauza fuerte egiten atzen zaizuten erderaz. Baina gero irainak eta adiez, bai, nekau indioz, horretan erderaz esaten du. Bai, egin jeko zerak, bai, hostia eta...
Asarriek, asarretzen garen nien, harridura dirazteko. Bai, horredi bat ez be. Bai, askotan, segun ze gai lantzen dugun, bai, igual, aserren bat, aserrik ganez, binean, zerbaiten inguruan diskutitzen nahi bagaro, bai jotzen dugula askotan gaztelerara ez. Batez ere batzuk, nik aitortzen dut nik joera badatela. Tontu hori eta gilipoiaz eta holako gauzak, igual geixe hau erabiltzen die. Porkulo hartzea bai. Hori oinerte ditela hori piko. Zakutik hartzea ez dugu esaten porkulo hartzea. Aizi hartzea. Ni porkulo hartzea da. Ni aizi hartzea. Eta puteik ez, hori asko. Bai. Zein? Lataputeik ez. Horiz esateko eta dirazteko. Utzipakin. Hori mordu egaina. Hori lepo. Bai. Gero ere bai igual, hori, hau cabrona edo hau joputare aleto hori erratera minio honin. Cabrona, la ostra, edo, Bueno, baina bada sartaburu eta loko gauzak. Bueno, bai, eta sirine eta... Doietzenak bestik moduen, Osea, natural doietzenak. Etxean igual, katxondo bizena ditzen dira hartaburu eta arlote eta holako. Lekitxo berbarik eta balkizien erabiltzen dana humoretik eta hortik urten da, baina hori txo dala. Txo berbia legitzen ala zuen zuen, esaldi barrein igual lau bidar. Nik aizti edarra joteko nion diketatzen sirine eta lako. Pitoa da klasikoa. Bada kon frantzez eta gu badamu pitoa. Frantzez da denek kon. Bai, kelkon. Kelkon eta eskolaz da pitoa. C'est pitoa. C'est pitoa dento. C'est pitoa kelkon bai beti. Gero, ez bai pitoa bai. Asto pitoa. Baina gero, bai. Horiek. Babua igual, hau babua. Tonto arraioa. Esate beti tipiku dela, askotien txarrezekin esate deula, ez? Gero edo zein astakia duna jaintzeko astozakila deitzia da, bueno, berako Biblia. Eta... Berro puta, astapito zikina. Hago isilik. Hago isilik. Bai. Gero igual bat zantzat eta isilik urdo tontu da. Segun no zerran duen hori da. Horrek jun xingan da erabiltzen da eta sakutik hartzen da, hori bastante erabiltzen da. Bai, sakutik hartzen, bai. Hau zakila, hau... Zakila bintzat. Hoi hartzen eta ingurun izango da, baina nik gutxi haitu dut hartzen ikanpoa. Astozakila, urda astozakila. Ez duguran aluia. Aluia egualdean ere. Aluia. Nahi hirtzen dakit, ikasi berginukela euskiaz adierazten dena. Dazkaun, sentimendu guzia egirainek eta serriak eta bestelako esamoldiak eta hola ez. Irainak beti edo frantzesez edo gazteleraz. Euskaraz zakizkit hainitz edo badakizkidanak ez dira aski azkarrak edo ez dira aski gaiztoak edo... Nakzu bizkat dira neutro egiak, ezagutzen dudanak. Nik beharko nuke adibidez, euskera bat, nola esatea, kaleko igualez, baina más de, ez dakit, normalagoa edo, ez hain zuzena edo. Bai, registro falta edo izango da, azken finean eskolan edo hizkuntza formalean ikasi gauz euskara, horiek ez dizkizut erakusten da. Hizkuntzaz formal hori bebai landu beharko litzateke, batez ere getxo bezalako herri batean, non kaleko euskararen gabezia dagoen. Bilbo inguruan esateko, bai, eitzen zu euskeraz, baina hori esamoldeak, ez dakit, beti sartzen zu zeu zer, apurbet dalako erabiltzen dan da, ametik sartzen dana da, azkenean botatzen zuna, ez? Dana pegatzen da, esaten da, ez edertasunak endute, Espresioa hainitz eta, hori, duritzen zait, menzinazko ezkadagia gainera, gazteak nahiz da ohitura ukan gure artean euskaraz mintzatzeko, euskarak, du gure euskalkiak bederen, gabezia hori ez dela eski espresiboa. Ez ditu jan molde horiek, ez ditu hitzlagiak, ez du morea egiteko baliabide, gutxiago ikusten zizkigu. Gu bere garaian, eta jarraitu dugu pixkat, baina ibili ginen hori esamoldeak iraintzeko, parre egiteko, txantxa
teko esan moldeak lantzen, institutotan, eta ibili ginen. Bueno, batez ere gure helburua zen pixkat gaztei transmititzea hori ez dela beharrezkoa norbaitek erakustea zuri, baizik eta zuk euskera sortu ditzakezula eta zure hiztegi eta olako emozioak espresatzeko. Igual da, realidade benetan hori ikustea eta hortik gure barneratzea, ez? Azkenan ez dugu zetan asmatu biharra zebez. Nio, ikustera goaz euskerak ze abaniko zabala dekon, eta goaz hartzera beste igual leku batzutatik, ez? Dinot, goaz asmatzera hemen hizkuntzen sartu aldugu zen arrotzen godazku zen berba batzuk, baina bueno, igual beste nun entzun eskero, harremanak, hori, lantzen soiez harremanak, beste herri batien, hola nibilten da bezena. Ohitura hartu esamolde zera horiek erabiltzen, eta azkenean, igual izan lehike, beste herri bateko hori hartu da, venga, guretzat. Nik uste prozesu boi debe eman ditekela, ez? Hasiera batien igual artifiziala indeitekena, jo demorakin zuri egiten badezu, aldaketa eman ditekela naturalea. Guaiz baza hasten sekula ez dezu lortuko naturalizetia, ez? Horiek erabiltzen hastekotan, behar da talde bat hasi erabiltzen, naiz ni hasiko gara horiek erabiltzen, ez? Biziki artifizial geltuko da. Erabiltzen badugu gure laguntaldean, erabiliko dugu hori, eta aldi guztiz erabili astapenean joko moduan igizta hola, eta gero sortu ditura, hola bai. Azkenean modan jarri eskero edo imaginau. Nik uste dut azkenean normaltzat hartzen da, normaldu egiten da, eta ibiliten da. Edo zein berba azkenean bihurtzen da moda bat eta ez, edo koletilla edo esaten dana, azker erabildu egiten da. Adiaz, izo jai, hitza. Ni main dute jaitea izo jai. Edola gaiztok ediz, izo jai. Eta beraz, hainitz ateratzen zait. Eta lehen, jedeak ez zuen ulertzen izo jai, menundik izo jai da, baina izo jatu edo izo jazaitez edo izo jai. Eta esplikatuz piskat. Eta beraz, jedeak orain nire inguruan hasteko ulertzen du, eta erabiltzen du. Ni hartu nahiz erabiltzen da, netik askoz gehiago erabiltzatela izo jai. Beraz, ustot, batek hasiz edo, hori da moda bat bezala ere.